Aztertu egin da eta informea daukagu eskuen artean, eta esan behar da bakarrik aplikatuko dela eta aplikazio basikoa delako pentsio planeren aportazioa ez egitea 2012 urtean. Naiz eta hori horrela izatea, hau da, aplikazio basikoa da eta ez da egingo guk betetzen dugulako legearekin, esan behar da, uste dugula, gure informe juridikoa horrela aztertu duelako, estaduak bere kompetentziatik inbaditu duela Euskal Erkidegoko eta beste erkidego autonomikoen kompetentziak. Eta horrezegaitik, baita ere, alde batetik beteko dugu legea, eta ez dugu emango 2012 urtean aportazio hori gure pentsio planetara, baina aldi berean errekurtso bat, inkonstituzionaltasun errekurtsoa sartuko dugula. Ulertezina da, ez? Zuk euskalduna sentitzen bazara eta zure erakundeak sentitzen badituzu, nola toleratu leike horrelako deklarazioak edo inputazioak egitea, eh? Gainera, ez da egia, ez? Hau da, nik uste dut oso ondo azaldu dudala, esanez, Jaurlaritza honek hobeto ordaintzen duela, beste erkidego batzuk baino, askoz hobeto, baita ere Espainiako gobernuaren baino hobeto, gure ordainketa epea da 37 egun, egunekoa, eta hori oso epe laburra da, kontuan hartzen badugu, beste erkidego batzuetan, mugitzen dira 140 egunetan, edo beste batzuk ja oso egoera larrian daudenak, behar bada 3 urtetan daude, ez?